Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jesucristo gure jaunaren grazia, eta jainko baitaren maitasuna, eta Espiritu Santuaren batasuna, izan behin zuekin. Señor, aitortu izagun biltasunez gure pekatuak, misterio santuak eragiztea ospatu izateko. Daniel profetaren liburutik. Egun haietan, ni Daniel, atsekabeturik nengoen, eta honela mintzatu zitzaidan jauna. Garai hartan, aingeruen buruzagia eta zure herriaren zaindaria den Mikael agertuko da. Larrialdi garaia izango da, herriak izaten hasi zirenetik berdinik gabea. Baina aldi hartan, salbatuko du zure herria, biziaren liburuan beren izena idatzia duten guztiak, alegia. Iratzarri egingo da hilobietan, lo dagoen asko. Batzuk betiko bizirako, beste batzuk betiko lotxarako. Jakintsuek hortziaren diztiratuko dute, eta beste bide zuzenean ibiltzen irakatsiko dietenek, izarrek bezala beti erean. Jaunak esana. Jauna zuekin, Jesucristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan, Jesusek esan zuen, bedeinkatu bazua eta zeruluren jauna, gauza hauek jakin zuei eta burut zuei gorde, eta jende xumeari agertu nahi dizkiozu. Bai aita, hala izan duzu gogoko, nire aitak dena eman dit, eta ez du inor semea ezagutzen aitak baizik,
ez da aita ere semeak baizik, eta semeak agertu nahi izan dionak baizik. Zatozte nigana, nekatu eta zamatu guztiok, eta nik arinduko zaituztet. Hartza zuen nire uztarria, eta ikasi nigandik, gozoa eta bihotz zapala bainaiz, eta arkituko duzue zuen arimentzako atsedena. Nire uztarria leuna baita, eta nire zama harina. Jaunak esana. Jesusen jaiotza ospatzen ari geran egun hauetan pentsatu behar dugu jakoikoak batez ere agertu nahi diguna, eta hori esan genezake urteko garai guztietan eta gure bizitzako egoera eta une guztietan, baino sekulan baino gehiago eguberrietan senti dezakegu jaikoak ulertarazi nahi digu maite gaituela. Gure erlijioan, kristautasunean, gauzarik printzipalena maitasuna dela. Mugatuak dira eta akaso ez dugu lortuko Jesusek maitatu gaituen bezala, edo berak erakutsi digun bezala, edo berak nahi duen bezala elkar maitatzen. Baina saiatu beharra daukagula, badakigu berari laguntza eskatu behar diogula, berarengatik ikasi behar dugula, hori garbi hasi dakigu. Eta eguberrialdian, batez ere esan genezake modu grafikoan agertzen zaigu jaungoikoaren maitasun hori. Baina jaungoikoaren maitasun horrek baita ere eskatu nahi du gure maitasuna. Horregatik agertzen zaigu sehaska batean, estalpe pobre batean, Jesus hautsoa jaio berria, eta bertan ikusten degularik ume jaio berri hori maitasuna, goxotasuna sentiarazen nahi digu. Ez sekulan alako gorkeria edo haundikeria edo izurtzeko ez beste inolako sentimendurik. Baizik eta maitasuna senti dezagun Jesus modu hortan agertzen zaigu. Eta egun hauetan sekula baino garbigo ikusi dezakegu errealitate hori. Horregatik, Jesusek nahi du jaungoikoa gogoan hartzen egun guztietan guk hori senti dezagula. Senti dezagula konfiantza, senti dezagula pakea, senti dezagula maitasuna. Eta gure bizitzako egoera guztietan eta oso bereziki heriotzako garaian. Baita ere, Jesusek ulertarazi nahi digunen esanetan bezala, maitasun hori guk imitatu behar dugula, edo saiatu beharra daukagula imitatzen, jaungoikoa eta lagun mulkoa maitatuz. Berak eman digun agindu berria, agindu nagusia, hoixe baita, elkar maita dezazuela, nik maite izan zaituzuela bezala. Jesusen jaiotzak denok senide gerala gogorazten digu. Eta testu inguru honetan tokatu zaigu Asu gure senidea despeditzea. Bazeraman denbora pixka bat gaixorik, eta tokatu zaio egun hauetan guk eskatzen dugu Jesus onari han eduki dezala egu berria. Berak eman dezaiola bakea, bere lan eta neke guztien atsedena, eman dezaiola zoriontasuna. Gure fedeak, gure erlijioak, baditu bi dimensio oso importanteak. Bat da kultura, otoitza, liturgia, elizan parte hartzea, sakramentuak. Asu larun batero etortzen zen honean bere parrokia hementxe parte hartzen zuen, bere tokiak esik bistan dauket hemen egoten zan beti. Eta bestea da zerbitzuarena, elkar maitasunarena, oso bereziki premian daudenei lagunduz. Eta Asunek ere parte hartzen zuen hemen parrokin egun pobre laguntzeko komedorian edo janariak eta biltzean hortan ere parte hartzen zuen, bere denbora eskaintzen zuen haien laguntzeko, hemen parte hartzeko
beste voluntario askorekin batera. Bihar gainera, alimentuen bankuk halako rekonozimendu bat eman behar dio gure hemengo taldeari eta oso gogoan izango dugu asunetan. Eskatzen dugu bada Jakoiko onari, egin gaituen, maite gaituen, gurekin egoteko jaioren gure Jakoikoari, asu gure senidea goiko zeruan hartu dezala, handik berak guri ere laguntzen segi dezagun.
izan. Eraman ezaztu bere osasunera, gure eta santuarekin, gure ertzanekin eta gizon guztiekin batean. Gogoratzen jauna, mundotatzez horrena eraman duzun asun zure zentzaria. Baita ere gogoan dugu, bere zinara javier. Eriotzean, zure zinarki bat egin izan direnak, piztueran legenekin bat egin izan dituzela. Gogoan ezan jauna, iztegetxorpenean dut preseniteak eta hildako guztiak. Arritzatzu zeuden aurkubilearen abarritan. Errokozatzen duguaren entzukio, beti bizitzea ditzen ezagun, argoiko arrabadania doa euskaletik, apostolu santuekin, eta gizalde dutietan eta txikide izan diren santuekin. Haike baten ez da izagun, gertu izkotu den zenearen bitartez.
Zer